Bueno, miren, zuk ere bi saio jokatu dituzu aurtengo txapelketan, zer moduz sentitu zara? Aski ongi. Astapenean aski dudan nituen aurkeztu, ala ez aurkeztu, eta ez nuen argi ikusten ze eskaini nezaken. Eta lehenengo saioan ikusiz, giro polita zela, eta jendeak gustu antzea, publikoa hurbildu zela hierrara, ez dakit motibatu nahu, publikoari merezi duelako, ez nik kantatzea, badirudi opari bat dela, baina, azkenean txapelketa iparraldeko bertsolaritzaren erakusleio bat da, jendeak ikusi nahi du, entzun nahi du, eta hortan parte hartzea erakin nuen, segitzea parte hartzen, selkatu nintzelarik finalerditara, eta behin finalerditan oino giro politagoa ikusi nuen, eta aski gustura kantatu nuen. Alde hortatik nire buruarekin aski kontent, nekien paseko nintzen ez ere finalera, ikusten nituen aukera initze beste norbait pasatzeko, eta etzen gaizkiago izanen ere, eta alde hortatik bai, aski kontent. Eta finalera begira, ze helburu daukazu? Orain zazpigarren elkarrizketa denez, ustut argiago duela nik ere ze helburu dudan, alde batetik, nahiko nuke giro polit bat izatea, saio polit bat izatea, eta jendeak ikusi dezan iparraldeko bertsolaritza ze maileatan den eta ze polita den, ez, alde batetik, baina nik uste hortan bestek gehiago egin lezaketela nik baino. Nerea nik uste gehiago dela, nik nahi nuke nire buruari justifikatu finalean kantatzea bera. Azken batean ez dut helbururik ez saio gehiago lortzeko, ez izen bat egiteko inezaken horren uste egin da dagoela, eta ez dudala askoz gehiago egiterik. Beraz, ez izen handia dudalako, ez dudalako berik egingo. Eta kontua da, nik hor kantatzen balin badut, nahi dudala zerbait esan, nik esango nukena. Bestela argi delako beste norbait utzi beharko niokela tokia. Euskal Herriko txapelketan aski damutu nintzen hortaz, ez utzi izanaz, eta oraingoan berriz damutzen bali manaiz, ustut azkena izango dela. Beraz, zerbait esaten dudan, edo gustura sentitzen naizen eman dudan ikuspegiarekin, edo gai bat hartzeko erarekin, baina ez dakit ikusiko.